Aquí no dejamos ni gota. Garbi, garbi. Bueno, gaur etorri gara Gernikara. Da baitu ze menua egiten duten hemen. Hemen daukaten dekorazioa, pelota, zesta punta. Abaritzen da, Gernikan gaudela, Hemendik sartzen da, Txoak eta karrillerak, ez? Babarrunak, gainera perolo guztia aurrera. ja bezala. Begira, nola dagoen saltza. Buah. Sakramentu guztiekin, gainera. Aquí no dejamos ni gota. Bigarren txanda. Garbi, garbi. Arra izan da, Zeusai ona. ingai. Txirlak, mejioiak. Suave, suave. Oso ona, Asteazkena eta lekua jendez beteta. Hemengo ogia eta ardo bat menurekin. Antxoa frigituak. Ikusten dezuten bezala, antxoak fresko-freskoak denboraldia da. Zurra eta guztiz. Beitu? De 3 en 3, aquí, sin tonterías. Hemen karrillera dauzkagu, suabe-suabeak ikusten zuen bezala. Begira nola dagoen aragia. Increíble. Hau akarri menú batekin, 16 euros. Papadas, tostadas, helados. Lehen bizi,